Bueno, ni Inigo Martínez Peña naiz, filosofia irakaslea naiz, bigarren batxilerren, eta orain ari naiz nire laugarren saiakera idazten, ez? Oraingoz izenburua beti hasiera da, haurtzaroari buruz, filosofia eta haurtzaroa lotzeko asmoarekin nabil hori irakurtzen eta idazten. Urteetan ibili naiz nire seme-alaben gogoeta batzuk kuadernotxo batzuetan jasotzen, ez? Eta topatzen nituen badaudela haurtzaroko galdera batzuk momentu ezberdinetan, ez? Heriotzaren inguruan, infinituaren inguruan, bizitzaren zentzuaren inguruan, hizkuntzaren inguruan bai, ez? Hitzen esanahiari buruz, hitzen sonoridadearekin jolasten, baina badaudela galdera batzuk, ez? Lotu ahal direnak mendebaldeko filosofiaren hasierarekin bai, ez? Hor daude pentsalari aurre-sokratikoak. Orduan nire inpresioa da galdera batzuen aurrean hasieran gaudela beti. Badira galdera unibertsalak, betierekoak, baina freskotasunez heltzen diegu berriro galdera horiei, ez? Planteatu dut, liburuaren arkitektura esango nuke 3 zatitan, ez? Hasierako zatian galdezka nabil egungo haurtzaroari buruz. Agian hurbilketa soziologikoagoa da, ez? Pentsatzea zer aldatu den aurreko haurtzaroarekin alderatuta, nola proiektatzen dugun helduok haurtzaroa 20. mendean, eta bigarren zatia bada zuzenean aurren, kasu honetan nire seme-alaben gogoetak. Ez daukate lotura zuzen bat, badoaz gai batetik bestera, batzutan unibertsoari buruz, bai saiatu naiz gogoeta horiek batzen, ez? Eta pixka gaika jartzen. Eta 3. zatian, haur filosofiarekin edo haurtzaroa eta filosofia lotzen alegintzea dut helburu. Espazioa zoragarria da, erabat inspiratzailea eta oso atsegina. Atzo justo lagun bat pasatu zen eta bisitan, eta momentu batean esan zidan, bueno, hemen ez baduzu zeo zer ederra idazten, ez duzu inon egingo, Orduan, polita bai ikustea, arte espazio desberdina daudela, eta ez dakit, norberaren sentitzen da gune garrantzitsu batean,